Kaixo denoi, hementxe gaude beste bain ere ele artibain eta mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaur maiatzaren 16 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Antxoa eguna ospatuko dute datorren asteko zapatuan Ondarroan, baina jaiegunaren aurkezpena asteon egin dute. Orokorrean bertoko antxoa lasai jana aldela eta urtengo omendua arrantza eskola izango dela aurreratu dute antolatzaileek. Maiatzaren 24an ospatuko da urten Ondarroako antxoa eguna. Jaiegunaren aurkezpena baina asteon egin dute. Aurten berrikuntza askogaz dator jaieguna. Alde batetik, orain arte eginez modura, antxoa pintxo dastaketa eguerdian izango da. Omenaldiari dagokionez, sektoreari egiten dion ekarpen guztiagatik, arrantza eskola izango da omendua. Antxoa egun antolatzen duten Itsasargi, Ondarroako Itsasasoka Komisio Elkarteak eta Kalare Deuna Kofradiak, Jaurlaritzaren, Ondarroako Udalaren eta Euskadiko Arrantza Azoken babesa eduki dute antolaketa prozesuan. Egun osoko jaia izango dela iragarri dute antolatzaileek, eta kamisetak ere salgai egongo dira. Hori gutxi ez balitz, Unanue Musika Eskolako umeek jaiegunaren abestia ere egin dute. Hori baina egunean bertan entzuna ahal izango da. Jaiegunaren aurkezpenean aldarrikapenik ere egonda. Horrela, azken egunetako berria kontuan hartuta, bertoko antxoa lasai jan ahal dela esan dute antolatzaileek. Eta Ondarrako antxoa egunetik Markina Semengo okela egunera jauzi egingo dugu. Izan ere, bihar ospatuko dute Markina Semenen okela eguna. Herriko elkarteek, ostalariek eta udalak egun osoko egitarago antolatu dute. Aurten 15 postuk parte hartuko dute azokan. Eta jaiegunaren helburua salmenta zuzena bultzatzea eta herri ekonomian jaieguna erreferente bihurtzea dela esan dute. Bigarren urtez, herriko nekazari elkarte, ostalari eta udalak nekazaritza kalera aurreratu eta herritarrei bertoko produktuak dastatzeko aukera eskaini nahi die. Horrela, nekazariek eta herritarrek alkartopatzeko aukera izango dute zapatuan, plaza barripean egingo den azokan. Antolatzaileek azaldu dutenez, herrian eta orokorrean nekazaritzak duen egoerari aurre egiteko salmenta zuzeneko arnazgune bat izan nahi du okela egunak, eta herri ekonomian erreferentziazko egun bat bihurtu. Horretarako, egun osoko egitaraua antolatu dute. Azokak 10etan irekiko ditu ateak eta denetara 15 postu egongo dira plaza barripean, guztiak herriko edo eskualdeko ekoizleenak. Hortuariak, gazta, sagardoa eta txakolina, ogia eta gozoak, estia eta makilak egongo dira aukeran, besteak beste. Eguerditik aurrera bestalde, arditxakur erakustaldia egingo da zelaian, eta arratsaldeko 5etan zesta-punta partiduak egongo dira unifrontoian. Horrela ba, beste behin ere, Markina Semengo okela eguna jai giroan ospatuko dute herritarrek. Urte bat pasatu da Ondarroan azkegunea egin zenetik, eta urtebete beranduago bertan parte hartu zutenek oraindik gogoan dute han bizitakoa. Besteak beste orduan egindako aldarrikapenei eusten jarraitzen dietela esan dute herri harresian parte hartu zutenek. Urtebete pasa da Ondarroan azkegunea egin zenetik. Eta oraindik ere orduan bizitakoa azal-azalean dute askok eta askok. Urtza Alkortaren atxiloketak hautsak harrotu zituen Euskal Herri osoan. Lagun arteko eta herri mailako ekimen bat zena, laster baten zabaldu zen lau haizetara. Sare sozialek momentuko egoerak eta denaren gainetik herritarren borondateak ekimena goratzea lortu zuten. Ondarroako Alameda, Euskal Herri osotik Alkortari babesa adieraztera zetozenen etxe bihurtu zen 5 egunez. Maiatzaren 10ean hasi zen dena, eta maiatzaren 15ean egun argitu orduko amaitu zen dena. Azken egun horretako operazio polizialean 300 ertzain baino gehiagok parte hartu zuten, baina zubi harresia eraiki zutenak oraindik gehiago izan ziren. Konponbide garaia zela argudiatuta, Alkorta espetxeratzeko aginduaren aurrean herritarrek planto egin zuten. Eta nola egin ere. Egunez egun, orduz ordu, Ondarroako askegunea hasi egin zen. Orain, urtebete beranduago, Urtza Alkorta Estremerako kartzelan dago espetxeratua. Eta dagokion zigorra beteta, 2015ko azaroan beharko luke kalean. Gertatutakoa ahaztu barik, isiltasunean eta egunerokotasunetik, Ondarroako Alamedak
duela urte bat egindako aldarrikapenak oihukatzen jarraitzen du. Berriatuko San Gregorio jaiak azkenera ailegatuko dira asteon. 3 asteren ostean herritarrek herriko jaiak agurtu egingo dituzte. Jai giroan hasi ziren jaiak eta oraingoan ere salbuespenik egin barik herritarrek jai giroan agurtuko dituzte San Gregorioak. 3 aste iraun dute berriatuko San Gregorio jaiek. Tarte horretan, kontzertuak, jolasak eta bestelako jaietako ekintzak izan dira protagonista. Beti-betiko afizionatuen mailako txirrindu lasterketagaz hasi ziren jaietako ekintzak. Punta-puntako txupineroek aurtengo jaiak ahaztezinak egitea ere lortu dute. Izan ere, eurei esker berriatua ezohiko komunikabideetako azaletan ikusi ahal izan zen. Atzean geratu dira kontzertuak eta gaupazak, eta kasero gaupazero udaletxeko balkoitik erretiratu bezain pronto amaituko da dena. Hori baina domekan izango da. Baina ordura arte, gaur zestalarien eguna ospatuko dute herritarrek eta kirol eguna bihar. Edonola ere, herritarrek goi-goitik emango di amaiera euren jai kutunei. Gure esku dago dinamikaren inguruko ekitaldiak gero eta indar gehiago hartzen ari dira Leartibain eta Mutrikun. Ekainaren 8 gainean dago eta bertoko herrietako taldeak hainbat ekintza antolatzen jarraitzen dute. Horrela ba, bihar eta etzi egun osoko jaiak ospatuko dituzte Ondarroan, Mutrikun eta Izpazterren. Bista-bistakoa da, ekainaren 8 gainean dagoela. Eta horren aurrean, Leartibai eta Mutrikuko gure esku dago dinamikaren baitako taldeek ekintzak antolatzen jarraitzen dute. Etxebarrian, Amoroton eta Lekeition esaterako, joan den astean egin zituzten ekintza batzuk. Baina aste honere agenda bete-bete dator. Horrela ba, egun osoko jaiak, ekitaldiak eta bestelako ekimenak egingo dituzte Leartibai eta Mutrikuko herritarrek erabakitzeko eskubidearen alde. Batean eta bestean, herritarri ekintzetan parte hartu izana eskertu, edo egiteke daudenetan parte hartzeko gonbitea egin diete taldeetako ordezkariek. Ondarroan, bihar eta etzi egingo dira ekintzak, eta Mutrikun egun osoko jaia izango da biharkoa. Aulestin eta Izpazterren aldiz, jai giroan egingo dituzte ekitaldiak bihar. Eta asteburuari dagokionez, asteon Ziortza Bolibarrera joko dugu. Izan ere bihar, Leartibaiko bertsolari txapelketako finala jokatuko dute eskualdeko bertsolariek. Eta saioa irabazten duenak, udazkenean jokatuko den Bizkaiko bertsolari txapelketarako zuzeneko txartela lortuko du. Joan den astean Aiustin eskualdeko bigarren kanporaketa jokatu eta gero, asteon eskualdeko txapelketako finala jokatuko dute bertoko bertsolariek Ziortza Bolibarko frontoian. Hitzordua bihar jarri dute, arratsaldeko 5:00 Ziortza Bolibarko frontoian. 5 izango dira taula gainera igoko diren bertsolariak. Nerai Bartzabal, Gorka Ostolaza Potxiz, Eneko Arrate, Xabat Kaiete Beitia eta Lander Ibarluzea Itxulua. Behin finala jokatuta, irabazleak udazkenean jokatuko den Bizkaiko bertsolari txapelketarako zuzeneko txartela lortuko du. Horrela ba, norgaiakoka bizia izatea aurrikusten dute antolatzaiek. Frontoia bete-bete egingo dute bertsozaleek eta giro ona ez da faltako. Gaurko zausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurre egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburuan auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak da musuak